Espainiako gobernuaren ordezkaritzara alegazioak aurkeztera bai Iturrieta, Arkamo eta Labrazako parke eolikoen aurka. Duela hilabete bat Ramiro González eta diputatu nagusiari eskaini genion elkarrekin egitea alegazioak, hau da, modu ahalik eta jende gehien eta indar gehien batera defendatzea Arabako lurra eta ez dute nahi izan. Eta goratu behar dut, duela 10 urte, Araban lortu zela aho batez bide horri konpartitua mugarri plan aditzen zena berriztagarrien zabalpenaren ingurukoa. Eta gure galdera da zergatik EAJak eta PSek modu unilateralean gainera apurtu duten kontsentsu hori. Horren dago ere bai, Araba Klima 2050 eta uste dugu edozein plan egin behar dela ahalik eta kontsentsu handienak eta adostasun handienarekin. Bueno, alegazioak, gaur aurkeztuko ditugun alegazioak, nagusiki bi arrazoiengatik aurkeztu ditugu. Batetik, Eusko Jaurlaritzak prozesu honetan erakusten ari den kudeaketa eskasa eta okerrarengatik eta planifikazioaren faltagatik. Batez ere, parke eolikoen kokapenaren inguruan. Honek gainera begibistakoa da, oposizio zabala sortu duela Araban. Ugaria dira, izan dira herritarrak, elkarteak, kontzejuak, 30 kontzeju inguru, udalak alegazio aurkeztu dituztenak eta dagoeneko 18.000 baino gehiago alegazio daude gainera. Eta bigarren arrazoi nagusia da parke hauek duten ingurumen inpakto bortitzarengatik. Batez ere, Iturrieta eta Arkamoren kasuan, biak direlako Natura 2000 sarekoak eta konserbazio bereziko eremuak, ere bai, balio handia dutenak. Beraz, hori dela eta eskatzen dugu Jaurlaritzari bertan bera usteko 3 proiektu hauek eta denon artean planifikazio ordenatua eta adostua egin dezagun.